luze gere baita ziklo bat bete du, garbi dauka horretan, eta bueno, oain EH Bilduk ala eskatuta, ba, bueno, nahi tokatzen zait urrengo legealdirako hautagai izatea, eta bueno, nik indarrakin ikusten naiz, uste lana egiteko ba, kapaz naizela, eta gainea onduan daukadan lantalde berriarekin, ziur nago ba, gauza guzti horiek aurre ateatzeko ez teula problema handirik izango. Balorazio positiboa egin behar daukagu. Gusten dugu sartu ginenetikan, zerotikan hasten ginen taldia zala, orain arte esperientzikan ez geneukanak, baina bueno, jungea dinamika horretan sartzen, jungea heldu diogu, programa aurrea ateratzeko gaitasuna izan dugu, eta bueno, hainbat eta hainbat adibide badaude herrian, ba, erakusten dutenak EH Bilduk badaukala kapazitate hori ba, gobernatzeko. Gaitasun bat onda ere baita bai jendeari entzuteko, herritarrak entzuteko, eragileak entzuteko, oposizioko alderdiak ere baita entzuteko eta behaiekin akordiotara iristeko. Eta nik uste dut horri gure gaitasunan eta gure kudeaketan badula bere garrantzia. Sakondu egin beharko dira prozesu parte hartzaileetan, eraginkorragoak izateko, jendeak oraindik eta gehiago parte hartu dezan guzti horretan, ze azkenean oinarri funtsezkoa hori da. Azkenean herritarrak entzun eta herritarretatik jasotzen ditugun lehentasunak edo beharrak trasladatzia gobernuko ekimenea, ez? Bueno, autokritika beti egokia izaten da, ez? Eta egia da programak aurkezten dianean, programak bere osotasunean betetzea ere baita nahiko zaila izaten dela, ez? Eta igual horien tartean ba, bat jartzeagatikan eta autokritikaren barruan, ba, bueno, pentsatzen genula hondakinen gaiarekin beste ritmo bat eman genezakela, eta ikusi da, ba, bueno, traba asko izan ditugula, gauza asko konpondu behar izan ditugula, adostasunak lortu behar izan ditugula, eta bueno, hortan ba, denbora bat pasa da. Nik uste dut hasieratikan sartu ginenetikan ja heldu geniola gaiari, obari batzuk jarri zian tasetan emaitza oso onak eman zituztenak. Horrekin batea hondakinen maila sortu zen, gu iritsi gea eta lau urte hauetan zabortegia itxin dugu. Postkontenedoretan oinarritutako sistemarekin, gaur egungo sistemarekin jarraituko dugula, baina horrei nola ez jarri egin behar zaizkio mejora batzuk edo onura batzuk emaitzak lortu alizateko kontenedore sistema horretan. Guk ulertzen dugu lau urte hauetan irekiden bidea bide egokia dela, hortikan jarraitu behar dela, sakondu egin behar dela bide horretan. Eta asmoa izango litzateke datorren legealdirako ere bai, nahiz eta bide berdinetikan jarraitu ideia berriekin osatu emandan bide hori. Lau lehentasun markatu genitun programa horretan, ez? Alde batetikan etxe bizitza, eta hor bilatu behar dira formulak, alokairuak, eta bar, hoi danak bultzatu egin behar dira, ze etxe nahikoa badago zautzen hortarako, eta gero eraikuntza ere bai berria eta bar, ba, bueno, izatia dela baitare aksesiblea jendearentzako ekonomikoki edo aldan errestasunak jarriaz, ez? Bestaldetik, sozioekonomiaren ardatza izango litzateke, gaur egun bizi dugun krisi egoerak ere baita hortara bultzatzen gaitu. Herri honek mugimendu handia dauka kirolaren inguruan, oinarrizko erabilera horrek behar ditu baita ere instalakuntza batzuk, baliabide batzuk eta horiei erantzuna eman behar zaie, eta hor azterketa bat burutzen ari gea eta hori dana bultzatu egin behar da azpiegitura egokiak izan ditzaten. Eta azkenikan izango litzateke auzoak, herri guztia bizia izan dadin, auzo guztietara iritsi behar geha eta auzo dinamiko batzuk behar ditugu. Eta hortarako kontuan izan behar ditugu auzo elkartiak, bertako bizilagunak eta bar, eta prozesu parte hartzaileetan baita oinarritu, handikan jasotzen ditugun ekarpenak eta gobernura trasladatzeko edo udal gobernu ekintzara trasladatzeko. Gu gobernuan sartu ginenen aldapetako proiektuan inguruan, hor bai etzeola, ezer zehon ez da proiektu bat egina edo burutua. Udal honi tokatu izan du zaiona da urbanizazio eta ejekuzioko proiektu bat dana prestatzia. Gaur egun hori dana praktikamente onartuta dago eta esleitzeko fasean dago. Salberdinen egoera berdina geneukan, Salberdinen proiektu bat zehon, nun mila etxe bizitz egiten zian praktikamente illa batea, bi hiru lau urteko epe baten, hori bideragarria etzan inundik inoan. Guzti horrei ere baita, buelta beharri eman izan diogu. Ez errez dala egin esaten dutenean, mezu faltzuak dira. Legealdi honetan oinarriak jarri dira guzti hori, ja bideratzeko moduan egoteko, eta hurrengo legealdia izango da hori dana bizualizatu egingo dana.
aurkeste zeanean, beti aurkeste zea irabasteko gogoarekin, pentsatzen gainontzekoak ere baita gogo berdina izango duela. Guk ez dakigu ze emaitzak izango ditugun, da hori herritarrak izango digute maiatzaren 24an, ez? Bai nahiko genukena da gehiengo zabal bat eukitzia, azkenen, ba, eskutartian dauzkagun proiektuak, hau dana aurrera eramaten nahi gen proiektu guzti hauek, jarraipen bat emateko eta bukatu ahal izateko.